Carlos Zazpigarrenaren erretratu kromolitografikoa. Carlos Vázquez margolariaren irudia da, eta bertan Don Carlos Borbon eta Austria estekoa dugu. Godofredo Engelmann inpresore alsaziarrak patentatu zuen kromolitografia, 1825 urtearen inguruan. Teknika honen bitartez, litografia koloretan erreproduzitzen da. Teknika berri honek izugarri zabaldu zuen irudia gizartean. Jende askok lehen aldiz ikusi ahal izan zituen artelanen urrutiko paisaien, jantzien, landare eta animali bitxien koloredun erreprodukzioak. Carlos Zazpigarrenaren erretratu hau 1905 datatua dago, eta Bartzelonako Jeronimo Bordas editoreak argitaratua da. Carlos Vázquez Úbeda, Ciudad Real, 1879, Bartzelona 1944. Margolari, ilustratzaile eta kartelgilea izan zen. 1897ko Parisko saloian erakutsi zuen La bendición de la comida artelanak lehen saria jaso zuen Bartzelonako arte ederren erakusketan. Orduan joan zen Veneziara eta besteak beste Borbongo Don Carlos, Berta, bere emaztea, eta Jaime semea erretratatu zituen. Don Carlosen ganbera margolari hautatua izan zen. Zugasti familiak 2016an Zumalakarregi museoari dohaintzan utzi zion. Kromolitografia hau familia honen Amasako Arantzabi baserrian agertu zen. Baserri hau 20. mendean zehar ospe handiko jatetxea izan zen. Borbon eta Austria esteko Don Carlos Karlisten laugarren erregegaia izan zen. Don Carlos Austro-Hungariako inperioan jaio zen 1858an. Lehenengo karlistaldiko Borboiko Carlos Maria Isidroren biloba da. Bere aita Juanek ordezkatu zuen Borboi eta Bragantzako Carlos Luis, Carlos Seigarrena, erregegai karlista bezala. Baina Juan liberalegia agertu zelako, Beirako printzesak, Carlos Maria Isidroren alargunak, bere aitaren ordez erregegai izatea proposatu zuen 1873an. Carta a los españoles aldarrikapenean. Bere aitaren abdikazioa etzen 1878 arte iritsi, baina berak 1876tik aurrera bere gain hartu zuen karlismoaren buruzagitza. Aukera berria izan zuen 1878ko iraultza ostean. Isabel bigarrena tronugabetu eta Saboiako Amadeo errege hautatu zutenean. Orduan, bigarren karlistaldiak eztanda egin zuen, eta bera izan zen Carlos Zazpigarrena bezala buruzagi militarra. Porrota jaso zuen beste Borboiak berriz ere, Alfonso Amabigarrenarekin 1875an tronua hartu zutenean. Hala ere, karlistek Don Carlos erregegaitzat izaten jarraitu zuten 1909an hil zen arte.